Zen ba bider de akordu endeko, zen ba bider joango zine zu bilbora amaga zero zeu bakarri da? Gutxi, gutxi. Izu gutxi. Gutxi, amaz, baten egon amaz zeu, eta gero etorren errekalistia ez dola entzeko, ez te baten egon. Berritzen da, jungin egin guzti zen, bat egin ez da izena kamizu zira, digusti zuertu ez. Ointxe ez da inoze kamizu zuera, beste kamizu zuera da gau. Behin besen duen ikusi eike? Ez, nire behin bez. Behin bez? Jungin egin guzti zen, ikusi behin bez. Aldatu ikeben. Aldatu, beti zizien ez zen. Beti trabaren bat. Beti ez zen da. Izanien. Izanien ikusi zen. Ba, izanien ikusi zen. Osa, baina amak ikusiko ban orduen. Baina amak ez. Amak bai, bai, bai. Amak hau bezu nabe ikusi. Ba, erri nizan hau bezuen. Da. Osa, itzen ma birreron gaben, da bate. Da ikusi ditzen da, ni torri ordu gori behar zikozu. Izan ditzen. Aite. Baina, bere entzun, ama entzun da ni. Hau ni torri ordu gori behar zikozu. Oso igualaz legeza. Valente, Andrea. Da. Da zuri itxatzen suertau, parte, behin ez, ez ebez? Aitze izan ez dike, juen nintan, beti zozta. Beti zozta. Ero kamiz joan dela, ero, ez da izertu, da, ero, ikusti ez harrau itzala, ez orduan minutu gero. Bai. Izatzen zan mentan zidat, izuri, eta barku, da. Bat, zozta, aitze, dauka, zera buai, ez nik geruti unu gaten dauka gibe, ez hilik izula pasau. Da, egu ditzen nien bakau. No zilzen nahi, eh? Ointxe. Abendu. Ba, ointxe abendu, ba, negu. Libre. Libre. 37-en. Bai, 38? 8-en. Ah, 8-en. Urte bete eta piko. Gonsan urte bete eta piko. Urte bete. Mostu dut. Da, ikien mobidu eben, ba, larrinagatik, upo mendire eta upo menditik Carmelora, eta Carmeloti hortxe bueltan, horretan, horre bilgi eben. Horre bueltan. Bai. Eta ama sarri joeten zan, bai, nik puntu-puntuen gotezin bat amat, puntu-puntu-puntuen gotezin bat amat, amaoz dien, nio gehiago nero, gotezin.